pozik dator kontu kontari. Bat, bi, hiru, hemen da miru, gure gana kontu kontari. Goiz-goizetik, irri eta algarak maindire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Muxu eta muxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenki. Kaixo egun honesanez, eguna astera doa goiz-goizetik, irri eta algarak maindire artetik, nagiak botan, luzatuz gora. Muxu eta muxu eskeniz den hori, alai eta pozik goxatuz neroni, zatoz nirekin, irri batekin. Aurpegia friskatu, ilea ongi erreztu sano zenki. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun honesanez. Jeiki, jeiki esna zaitez, bat bi hiru salto eginez. Jeiki, jeiki esna zaitez, kaixo egun honesanez. Donostian elefanteak ikusi zirenekoa. Donostiako alkateak bere bulegoko leihoa ireki zuenean, ezin zuen sinetsi begien bistan zuena. Alderdi eder, neurri, mota eta modu guztietako elefantez beterik zegoen. Gorriz jantzitako elefante dotore bat soka saltoan. Egunkaria irakurtzen ari zen elefante gorbataduna. Hiruzpalau elefante elkarren artean hizketan. Elefante asko hondartzan etzanda. Zenbait eguzki hartzen, beste zenbait paletan. Saltoka itsasoari begira, txikleaz globoak egiten, pipak saltzen, usoei ogi apurrak botatzen. Alkatea, bulegoko ateari karagarrizko danbatekoa eman, eta ertzain nagusiarengana joan zen. Zer gertatzen da alderdi ederren? Alkatea, ez zegoen goizartan txantxetarako. Alderdi ederren? Galdetu zion ertzain nagusiak, harriturik.
marfilezko hortz luze zuriak erakutsiz. Zer gertatzen da ba? Dena, elefantez beterik dagoela. Udaletxe guztian entzun ziren alkatearen kantalotxen oihartzuna. Ai bala, haze gauzak esaten dituzun zuk gargoizean. Alderdi eder, elefantez beterik dagoela, eta amara, eta egia, eta urgul, eta igeldo. Haze gauzak entzuteko jaio garen elefanteok, esan zuen barrezka ertzain nagusiak. Alkateak etzekien zer egin eta zer pentsa ertzain nagusiarekin haserretu eta etxera bidali zuen. Ondoren udaletxeko beste langile batzuengana joan eta hauek ertzain nagusiaren hitz berberak errepikatu zituzten eta hauekin ere haserretu eta etxera bidali zituen. Kontuz ibili beharko zuela erabaki zuen. Elefanteek zapaldu ez zezaten. Sokasaltoan zebilen elefanteak, egunon, esan zion. Egunkaria irakurtzen ari zirenak, kaixo. Hizketan ari zirenak, zer moduz? Paseoan zebiltzatenek, eguraldi ona, Saltokari zirenak, gero arte. Itxasora begira zaudenak, gaur itxaso zakarra dugu, Doministukuka ari zirenek, Jesus. Txikleekin globoak egiten zirenak, osasun. Pipak erosten zituzenek, bizitza gorakado. Usoa jogia apurrak botatzen ari zirenek berriz. Ez zuten alkatea ezagutzen eta ez zioten kasurik egin. Alkateak ez zion inori erantzun eta elefanteek edukaziorik gabeko alkate bat zutela agintari pentsatu zuten. Eta hurrengoa, bozkarik ez ematea erabaki zuten. Autoan sartu eta Donostian zehar buelta handi bat eman zuen. Ea auzoetako egoera nolakoa ote zen jakin asmoz. Zebrabideetan, dendetan eta espaloietan, tabernetan eta banketxetan, leihoetan eta balkoietan, bazter guztietan elefanteak ikusten zituen. Elefante desente ikusi zituen, pentsa! Baita elefante txikiak aurkotxeetan eramaten ere. Halako batez, semaforoa gorrian zegoenik ikusi ez eta beste auto bat jo zuen. Beste autoko gidaria, haserre bizian irten zen autotik. Elefante tunante, trompatu egin alaiz. Aurrean zegoena, alkatea zela ikusita gero. Barka, alkate jauna, barka. Alkateak ondamen guztiak ordainduko zituela, eta trompa luzeko gidaria ados zegoelarik paper guztiak bete, eta bakoitza bere bidea hartu zuen. Alkateak udaletxe inguruko garaje batetara eraman zuen autoa konpontzera, eta ondoren bere bulegoruntza abiatu zen. Ertzain nagusia eta udaletxeko langileak udaletxeko atarian zeuden greba zein egunetan hasi eta zenbat egunetan luzatu eztabaidatzen. Alkatea zuzendu zitzaien orduan, ertzain nagusiak eta udaletxeko langileek betilun eta zorrotz begiratu zioten. Beno, esan zuen alkateak. Buruko min desientez, jaiki naiz gaur eta gauzak neurritik kanpora atera ditut. Has zaitezte mesedez, eguneroko lanetan. Eta bere trompa luzatu zien, udaletxeko langile guztiei banan barkamena eskatzen zien bitartean. Eta gogoratu, hotz ala bero,
irakurri egunero. Izugarri gustatzen zaio amona zure etxera. Gure etxeko txikiek oso harreman berezia izaten dute aiton amonekin. Lagunak dira, sekretutxoak dituzte. Hala ere, batzuetan, Alzheimerra harreman estu eta berezi honetan sartzen da. Etxeko txikienei, Alzheimerrak eragiten dituen aldaketak azalaratuko zaizkie, istorio harrigarrien bitartez. Gerta daitezkeen aldaketak normaltzaz eta irrifar txikiz onartzea izango da saio honen helburua. Martin eta Mielen solasaldiak, Izar eta Amona Mirentxuren abenturak eta kontu gehiago entzungo ditugu Miruri esker. Gainera, kantatu eta dantzatzeko aukera izango dugu. Kaixo lagunok, gogoratu zuen marrazkiak ikusteko irrikitan nagoela. Beraz, bidalitzazue hemen azaltzen den helbide honetara eta ondoren denok elkarrekin ikusiko ditugu. Ados? Ba, marraztera!
ikusi eta ikasi! Kaixo lagunak, guazen buruari pixka bat eragitera. Bat, platanoa. Bi, sagarra. Bat, platanoa. Bi, sagarra. Bat, platanoa. Bi, zein fruitu jarri behar dugu? Hori da, sagarra. Ea, beste bi fruitu ditugu hemen. Bat, laranja. Eta bi, udarea. Bat, laranja. Bi, udarea. Bat, laranja. Bi, zein fruitu jarri behar dugu hemen? Hori da oso ondo, udarea. Oraingoan, 3 fruiturekin arituko gara. Bat, mahatsa. Bi, anana. Eta 3 marrubia. Bat, mahatsa. Bi, anana. 3 marrubia. Bat, mahatsa. Bi, anana. 3, zein fruitu jarri behar dugu oraingoan? Primeran, marrubia zen oso ongi. Beste 3 fruiturekin jolastuko dugu. Bat, limoia. Bi, sandia. Eta 3, kiwia. Bat, limoia. Bi, sandia. 3, kiwia. Bat, limoia. Bi, zein fruitu jarri behar dugu oraingoan? Hori da, sandia. Eta 3, zein fruitu jarri behar dugu hemen? Oso ondo, kiwia. Lan bikaina egin duzu. Zorionak. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko bestea, mugitzeko bestea. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko sorbalda, mugitzeko sorbalda. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko bestea, mugitzeko bestea. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko hanka bat, mugitzeko hanka bat. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko bestea, mugitzeko bestea. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko gerria, mugitzeko gerria. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, mugitzeko burua, mugitzeko burua. Ni dauka tik, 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 ni dauka
Joateko alde batera. Ni dauka tik, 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 ni dauka tik, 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 medikutara joan. Eta berak esan dit, joateko beste aldera.